Jon Loyola, Arrasateko Karitaseko voluntarioa, kaixo. Kaixo, oiatz. Guk uste genuen, hemen Karitasen, beharra duten pertsonei elikagaiak eta arropa banatzen zenizkietela zuzenean, baina ez da horrela. Zein da gaur egun Arrasateko Karitasen funtzionamendua, ze funtzio betetzen du? Bueno, pixkat luze xamar da, baina era motzean esaten dedan, ez? Guk egiten deguna batez ere da, bueno, datorren jendeari, kasu egin, ez? Normalean datorrenari, lehenengo egiten deguna da entzun, garrantzitsua da entzutea. Batez ere, oraingo beraien egoera bizipena beraiek azaltzeko eta aldi berean zein den jabetzeko. Eta behar bada bigarrenik ere bai, onera datozela, zein den beraien beharra, zein den beraien eskaera, hortaz hobeto jabetzeko eta alde hortatik laguntzeko. Hori esan da, onera etortzen diren pertsonak, normalean gehiengoan dira beraien herrialdetatik onuntza etorri diren pertsonak, beraien momentu hau batez ere hasierakoa da, prozesuaren hasierakoa, beraien egoera administratiboa regularizatzeko prozesu horren hasierakoa, oso hasierakoa gehienetan. Orduan egiten duguna da esan dedana entzun. Entzun hortan zer ikusten dugu, zertaz jabetzen gera? Bueno, lehenengo eta behin, eta hori deno dakigu, ziurrenik behar dutela gauza materialak asetzea, ez? Gauza materialak edonok bizitzeko behar dugun hori, ez? Hori izan daiteke oinarrian jatea, hori izan daiteke oinarrian jaztea, baita ere etxe bizitza, hau gai berezia da eta aldi berean ezinbestekoa, baina gero baita ere entzuten diegu eta hor beste behar batzuk ere agertzen dira, batzutan ez jakintasuna, ez? Iritsi gera eta orain zer. Beste batzuetan ez jakintasunarekin batera horrelako entzute bat edo horrelako orientazio bat, baita ere dazkagu baliabideren bat edo beste, Elizbarrutiko Karitasen harira, batzutan gauza dokumentu edo gauza juridikoetarako badakagu horrelako laguntzaile asesore juridiko bat, behar bada horrez bideratu, inoiz gertatu izan da egoera psikologiko arazoren bat, hor ere Elizbarrutie badu COF deitzen dena, Centro de Orientación Familiar, eta hor ere egitituzte horrelako lanak, bide laguntzak, terapeutikoak. Eta nortzuk dira, datozen horiek? Nolakoa da beharra duen horren profila? Bueno, beharra duen horren profila, lehenengo eta bat, garrantzitsua da azpimarratzea, da pertsonak direla. Eta esango dugu, hori badakigu, eta baina ez zatikan ezagutzen ez danean, pertsonak azkenean zenbaki bihurtzen dira, objektu. Eta batez ere zeintzuk dira guk ikusten ditugunak, dira Latinoamerikarrak eta baita ere arabiarrak, batez ere. Bai batean eta bai bestean dagoen aniztasunarekin. Eta batez ere ikusi hemen gehiago, harrerara etortzen diren hortan, gehiago ikusi emakumeak ikusten ditugu. Naiz eta gizonezkoak ere desente izan. Eta adintartea? Bueno, adintartea batez ere 54 urtetik berako jendea da etortzen dena. Profil horretan edo kopurutan edo jatorrian bilakaerarik izan da azken urteetan? Badabil zerbait aldatzen? Behar bada esan dezakegu, eta hau ere estadistikoki ez dakigu, eta behar bada percepzio subjektibo bat izan daiteke, edo ez, eta hori ja badakitenek igual zehatzago izango dute, baina ikusten duguna da, mugimendu hori, migrazio mugimendu hori, gehitu egin dela edo gehitzen dijoala. Baina zuek pertsona ororentzat dituzu ateak zabalik, eta bertako jendea ere badago beharrean, eta gerturatzen da, ala kosta egiten zaigu. Bueno, bertako jendea badago beharrean, bai, dudarik gabe. Onera gerturatu bertakoak egiten dira, baina neurri txikiago batean. Suposatzen dugu, batetik kosta egiten dela laguntza eskatzera joatea, hori dudarik gabe, hori suposatzen den hori gertatzen zaigula. Eta bigarrena, behar bada udaletxean gizarte laguntzaile bitartez, bereien eskubidea izaki, behar bada hortikan bideratuko dutela o jasoko dutela behar duten laguntza. Hau ere, eguneko unean ez dakit eta suposizio bat izango da, eta behar bada udaletxean galdetzea egokiago, hontaz zehaztasun gehiago izateko. Debagoiena da Gipuzkoan errenta pertsonal handieneko bigarren eskualdea. Hori gartzen da? Behetik begiratzen dugu gizarte honen errealitatea eta Arrasatekoa,
zuk esandako datu horiei buruz, momentuz, ez dakit, ni dakidana da, hortan mugitzen ez den jendearen errealitatea. Eta behikoekin lan egiteko ezinbestean ekarpenak behar ditugu, azken finean rekursoak behar dira. Eta rekurso horiek nondi datoz, ez gutxitan, behar bada lehenzuk esan dezun hortan, ez? Egoera ekonomiko olgatuago baten dagoen jendeak, ekarpen handiak egiten ditu, bakoitza beren aurrera ekarpenak egiten ditu, Caritasek beren funtzioa egin dezan. Hau da, beraien ekarpenarekin, hain ondo ez daudenak edo geizki daudenak hobeto bizitzen laguntzen dute. Beraz, hor dago solidaritza balio bat, solidaritza printzipio bat, nire ustez azpimarratu beharrekoa, eta nola ez. Hortan dabiltzaneri lan eginez, bolondrez bezala, eta baita ere beraien ekarpena egiten duteneri ekonomikoki, nola ez, esker mila. Esker mila zuri ere, Jon.